Aupa Joseba, eguerdion, Larrolen gaude, nik Eruranga naiz, hau da gude jatetxea, Zirta jatetxea, eta nirekin bazatoz, momentu honetan nire etxea dekuiko ikizut. Orain dela 3 urte, saldu genuen Zirta jatetxea Larraulen, eta saldu genuen nire emaztea eta biok Iker eta Lorena. Ni jatetxean sukaldeko burua naiz, eta nire emaztea bai barra eta sala egiten du. Argi geneukan, hasieratik zeozer zabaletzekoan, zeozer ezberdinen bar genula. Eta hortako Zirta labea sartu genuen, eta guri gehien ezberdinen gaituen gauza Zirta labea da, beraz, brasa. Bertan, gehien sartzen da arraina eta olagarroak izango litzateke, eta gehien sartzen dugun platera gehiengoa da bakaiua. Bakaiua ebur gainean eginda, gure izarra da. Gukera dagoen jatetxe bakarra, eta hemen badago ikastola gela bat, eta baita ere egunero haiei ematen digu bazkaltzen. Esan dudanez, bakaiua da gure platerizarra, eta bakaiua prestatuko dugu. Guazen sukaldera. Gaurkoan prestatuko dugun rezeta, bakaiua zurraren gainean eginda, tomate mermelada batekin, eta erori ditugun gauzak izango dira bakaiua, berenjena, kalabazina, tipulina, badatxuria, baita ere kokotxak, tomatea. Hemen dakaguna da almibar bat, gero tomatekin mermelada egiteko. Olioan dakagun perezila eta badatxuria, eta patata batzuk eta nola ez, aitzegurra. Hasiko gea mermelada egiten, eta hortako badatxuria erretikan moztu eta labean sartu. Tomateari gatza eta olio pixka bat. Tomatea labea. Badauzkagu ja badazkiak tomatea eginda, mermelada oso berezi bat lortuko dugu, tomate mermelada izango da, baina brasa zaporearekin. Tomatea sartuko dugu almibarrean eta badatxuria eta almibarrean jarriko dugu. Ordu erritxo bat bertan, eta gero trituratu. Hemen egiten ditugun platerak gehiengoak gurea dira eta askotan etortzezkit buruga. Hau adibidez, ametxo egin nun, eta altzatu nintzen emazte izan nion inbardet bakaiu bat, egurraren batean, erreta. Bilabete pare bat ondoen, platea mendakagu. Eta jendea aritzen da. Urrengo pausoa izango litzateke, badazkia prestatu labean sartzeko. Tomateari perrezila badatzuia bota, eta tipulina labean sartu. Orain bai, bakaiuakin hasiko gea, moztu pixka bat, eta pixka bakaiua prestatu, eta egur zatiaren gainean jarri. Perrezila eta badatzuia jarriko dugu gainetikan, eta balegoke prest labean sartzeko. Kokotxekin gauze berdina egingo dugu, olio perezil badatxui pixka bota, eta gero, goiko partean, pixka sobeso dagoela, sartuko ditugu badazkiak, eta hemengo partean, hondikan freskoago, kokotxak. Itxi, eta labeak bere magien dezala. Guazen bakaiua ateatzea, dugu bakaiua zutan, eta goian kokotxak eta badazkiak. Guazen enprotatzea, bertan jartzea. Orain magarrotuko pixka bat, gude saltzarekin, lehen indako saltza da, berinduta. Kokotxa jarriko dizkiogu, labean egindako tomatetxoa, tipulina, eta labean egindako badazkiak, eta bertan dezue. Joseba, hemen dezu egindako bakaiu platerra, eta badakizu, hemen gaude Zirta jatetxean, Larraulen, zu dezain, etorri nahi dezunean, hau edo beste gauza bat jatea. Agur, Joseba!